Kaixo artistak, begira non nagoen, gure jolas divertigarrian narekin bueltatzen gara. Ikusten? Ai, beno, hasiko gara, ezta? Ikusi makusi. Errepideak edo bideek osatutako puntatxo bat, bai, kas edo bez hasten dena. Nola deitzen da? Kurba, oso ondo. Bihurgunea ere deitzen zaio. Eta horrela begiratuko dugu, kotxe batek nola hartzen duen kurba edo nola hartzen duen bihurgunea. Beste bat arte!